oso ez da hoxea argazki hau, 72koa. Bai, hementxe atzealdean daukagun Eliza honetan, Orioko Elizan, eskondu zineten? Bai, hementxe, gure Elizako Eliza honetan, hemen doktrinare hona etortzekinan, komunitiok txikia eta handi hemen egin. Bueno, zure emaztea Margari Esnal da, Oriotarra. Oriotarra, bai, ben Etxeberri basarrikoa, hemen gora, Orkamo Santon alda meneko basarria. Orduan, aspaldi zenuen begiziota. Bai, beno begi bota, guk behin begia jotzen unakin, bai, eso orduan fletxazua oso zeba genuen. Baina hasi ginen atzetikan da, orduan, behizu ze urtetako zak, Eta, zenbat urterekin hasi zineten elkarrekin ibiltzen? Nik esaten dut, nik behakin hasi nintzanen, nik 16 bat urte esango nitukola. Irutzen zaite, 76ko, buelta 74 hasi nintzen, eta behak nik 3 urteko dimentzia dut, eta behak izute 13 urtekin. Hola, aurrenako zeta, zina, gonbiatuta, gehiatxean launduta, lehenko nobiezko oizitun gauza politak. Atzaldeko lautan juten zinean, geho pixkate amistaten genunen, lautan, atzaldeko lautan eskan bilakun bazarrira, eta 10etako itxera. Itxean entregatu eta itxera. 10etan. Horretik esaten denik askotan, gaurrian niokola jendiela jako kamen, gaueko 12etik aurra kalean ibiltzea. Disfrutatu nahi da, eunez euskiarra dola, obila dola, gaua erra da idoloiteko. Egin berdenak beste zemat ordu dezkan, disfrutatzeko eunez. Baina mundua buelta mandu, laizte hasiko da goizeko 6etan, parranda ateatzen. Erretiatu horren, Eta dantzan da egiten zenuten? Ba, egiten genuen, orduan, bakizu, San Martin festak eta esaten ziren, da hola pixkata harrimatu dute, genuen ikiarri baldarran itzan, neska gaztiakin harrimatu eta bakizu, deun baitan, Baina, uste zuten, ala? Ba, harrimatu, kostata, orduan, nigo izaten diotan, askotan batzutan daitzen dit, institututa, txarla baten matea esaten diote, argi bili, gauza arreixa resultado txarra ematen du. Momentuan agazuna, bai. Baina egizaten dut, nik Andre Gaia eta aurreneko musu mateko 2 urte opola pasan ditun. Korta ez da egia esango hori. Ez oan ze, bi orduan da nahi da ez zerrez, bi hilabete eskondu eta 2 urte baino no, aparte. Zanuke horretik handa, nahi munduak eakutzite den gauza gehien hori dela. Gauza ona, gehien nahi duzuna guztia, gehien nahi duzun guztia zaila dela. Oeta 3 urtekin eskondu zinen? Bai, 72. Gaur egungo ikuspegitik, Ordurako behar bat esan izango? Ni nahi bano nahi honun azkarrago. Orduan berak ez zuen nahi? Beno, ez dakit orduan gaztiak inan, gauzak epinto zuitxea bertetzu, gauzak, baina nik pentsaten nire bizimoda horuntzan, goizen lanera, 8 lanera, 8 atera, entrenamentutik Andre Gaia, eta lo falta kistona, lo falta. Eta gero aurratu hori da, Andre Gaiakin pasatzen duen doma, portalien pasatzen duen doma, itxian eskonduta. Mejor hori, tamillo hori izan zen. Zanuke, loiteko deuma gehiago. Eskonduta handi lasterrera, lehenengo umea. Bai, urten ama izan, idoia, zarrena, urte den. Guztira, 3 izan dituzue? 3, bai. 3 bineska eta motila. Seme alabek asko aldatzen dute bizimodua? Nik, ez dakit, oan iritzen zaite, ni nahi zoan esango dut hau lehengoko, eta nik orduan eskondu nintzanen, nik nire esazan, nik lan hain, diruak herri, eta handiak itxeko lan eman. Baina oan akoratu naiz, itxeko lanak, hande bat egiten dutunak, lanak egiteko dirurik ez dola. Nola ikusten du Kortaren emazteak bere lana? Bueno, nik ustez pixkat lotua dela. Ez daka bakazioik, ez daka asteburuetan, larun batak eta jaiak eta danak, estropakin da beti lana daka. Nik hori ikusten pixkat, denbora gutxi familiakin da pixkat ateratzeko taula. Seme alabak, hiloak, eta ni marajatzea, Andre bat entzako, soldata batez, 3 balitzokela. Nik gure Andreak egiten duen martxa, nik ez da dola duen amantia. Andreak gaitzen zuen itxian, itxegoa ez dago ondo ez du funtzionatuko arek. Zozen failua bat dago. Nahi itxako bai. Beak Andreak agazo kaldutu zen gore, ni nahi ditetela. Baina ni itxetan Andreak. Ni baino, familia bateko, ni baino 1000 aldiz gehiago balio du. Gehiago, asko ze gehiago. Eta ikusten da, gaurko nien esaten dute, matrimonio eskontzena bitak imertute lana, eta estadistikak etzen matua, hautza gehiago dagoela. Hori txena, nik garbitu berba nuke, erdi banain berba nuke, nire partia ez dakilo lango litzaken. Badakit,